Egun ondan hori. Bada garaia presoak kalera. Preso hoiak Usurbilin elkartu ginen duela 2 urte. Argi esateko, Ezker Abertzaleak eta guk, oraindik espetxetan daudenekin, patioa, bizipenak, eztabaida politikoak eta sentipenak partekatu ditugunok, inoiz ez ditugula bakarrik utziko. Adierazpen bat egin zen. Errepresialatu politikoen espazioan dauden errealitateak, konpromisoak eta etorkizunerako erronkak gainetik azalduz. Preso, errefusiatu eta deportatuekiko maitasuna eta ahalik bizkorren guztiak etxan izateko gure desioa ozen adierazteko. Gaur, ordutik 2 urtera, San Telmo enparantza honetan agertzen gara preso hoiok, preso politikoen nazioarteko egunaren markoan, preso hoiok eta Ezker Abertzale osoak euskal preso, errefusiatu eta deportatu izaera politikoa azpimarratu nahi dugu. Politikoa da beraien borroka. Herri honetan, Euskal Herrian, konpondu gabeko gatazka politiko bat egon delako, eta oraindik dagoelako. Eta gatazka horretan, modu ezberdinetan parte hartu duten presoek, errealitatea, kontzeptuak eta beren esanahiak maneiatu eta itxuraldatu nahi diren garai honetan, haien izaera politiko hori aldarrikatzeko. Bilboko kalea berriro betetzera dei egiten dugu. Gauza asko gertatu da 2 urte hauetan. Batzuk positiboak eta beste batzuk mingarriak. Positiboen artean, gatazkaren ondorioen konponketa integralerako marko bat irekitzeko eman diren pausoak. Prozesu honetan, ekarpen garrantzitsuenekin inplikatu dira Ezker Abertzalea eta euskal preso politikoen kolektiboa. Gertaera mingarrien artean daude 3 euskal preso politikoen heriotza. Kepa Eloio, Belen González eta Xabier Reyena. Bioakie beraiei eta benzenideei gure maitasun eta errekonozimendua. Estatuak bere gobernua buru duela, edozein aurrerapen oztopatzeko ezartzen duen blokeoaren eta zailtasunen gainetik, erresoluzio marko eraikitzen ari da poliki-poliki. Zentzu horretan, urratsak ematen ari dira. Bai Hego Euskal Herrian eta bai Ipar Euskal Herrian. Estatu frantsesean elkarrizketa bide bat ireki da Ipar Euskal Herriko delegazio anitz baten eta Frantziar Justizia Ministeriaren artean. Orain artean, izandako immobilismoa haustea lortu du horrek. Euskal Herritik hurbilago diren espetxetara aldaketak eginez. Hego Euskal Herrian, aurrerapena mantsoagoak, baina sendoak dira. Gatazkaren ondorioei konponbideak bilatzeari begira. Badago adostasun bat, eragile politiko, sozial eta instituzionalen artean. Gai urgentenen inguruan. Hau da, egungo espetxe politikaren amaiera, sakabanaketaren amaiera eta preso gaixoen askatasuna. Horren adierazle dira, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Foru Komunitateko parlamentuetan zentzu horretan lortutako akordioak. Konponketa markoaren eraikitze lanak beharrezkoa ditu eragile sozial eta politiko guztien ekarpen positiboak. Parte hartze bateratuen espazioak argitzen eta proiektatzen joateko. Zentzu horretan, lehenengo udan amaitu zen eztabaidan, legedi arrunta bidea juridikoki eta politikoki egiteko konpromiso hartu zuen euskal preso politikoen kolektiboak. Bide hau implementatzen ari da jada espetxetan. Baina Estatu Espainiarrean hau eraginkorre izan bada, ezinbestekoa da
lehen gradu penitentziarioa bukaera ematea. Euskal gizartearen gehiengoak, eragile politiko eta sozialek, euskal instituzioek, ezker abertzaleak eta euskal preso politikoen kolektiboak kontsentsu bat ezarri dute prozedura auziaren inguruan. Legedi arrunta. Prozesu horretan, gainditu beharreko aurreneko traba da lehen gradu penitentzarioa. Estatua, bere gobernu duela, eskubide horretara bidea trabatzen saiatuko da. Traba horiek, ukapen horiek, herri gisa batuko gaituen arma politiko bilakatu behar ditugu. Bakea, askatasuna eta elkarbizitza lortzeko. Kontsentsua egotean, ukapena ez zaie soilik presoi egiten. Kontsentsuan parte hartu duten guztiei baizik. Lehen graduari helegite ezartzeak funtsezko garrantzi izango du aurrerantzean erresoluzio markoan. Lehen gradua gainditzea leitmotiv politikoa aplikatu dezagun. Bada, ez delako eskaera administratibo soila, eskaera politikoa da batez ere. Guk, preso politiko hoiok, kalera dinamikaren baitatik, apirilaren 21 arratsaldeko 5:00 Bilboko kasillatik abiatuko den manifestaldira joatea deia egiten dugu. Gora euskal preso kolektiboa eta gora herria Donostian 2018ko apirilaren 15. Eusko gudaria gara, Euskari askatzeko, gerturi daukagu